aspaldi okin dugu buruen, uden eta kanpoan, ekintza kultural ezberdinek egiteko aukerea, aurten eta ekainean hasita abuztura arte, bai antzerki, bai kontzertu, dantza vertikal, bertso eta barrakaz, Igorren edo herrien gelditan diren guztiek, ez aurre duteko aukera okingo hori. Aizta hemen gustoko duzuen futbola, nik nahiago gorbean dagoen etxola. Anaiarre baizeba, ama eta aita, guztiok jan genuen atzo gau ez da hartan. Tirikitena, hau eromena, Igorre da munduko herri politena. Tirikitena, hau eromena, Igorre da munduko herri politena. Kasualitatea bertso saio musikatua, Nikotinaren kontzertua, eta Harria Herria izeneko dantza vertikalak egingo dire uztailean zehar. Halan dabe, ondino guztiz itxibarik egon arren be, baliteke beste ekintzaren bat be egotea, eta abosturako be, Lierren kontzertue eta Tiotere honen semean ikuskizune be itxite dauz.